¡Y acción! Txibasade zinema zuzendaria bere bosgarren laburmetraia grabatzen ari da egunotan Gasteizen. El excesivo consumo de estrógenos de Ludovico Graham, horixe da laburraren izenburua. Datorren asteartera arte iraungo du errodaiak. Karra Elejalde, Gorka Dinagalde eta Arantxa Gurmendi dira, besteak beste, zuzendari gasteiztarraren agindupean diharduten aktoreak. Baina Zigor Bilbao aktore bermeotarra da historia honetako protagonista nagusia, Ludovico Grahamen paperean. Aktoren ahotik entzun ditugu historioaren nondik norakoak. Honek tipu dako alako obsesinio bat con estar cachas, eta kulturisti izen nahi dau. Bai, kulturisti izen nahi dau, bai, sin pasar por el gimnasio, esatilez. Eta hartzen dauz, honek anabolizantiek. Eta, bueno, anabolizantiek hartzen dauz, en plan, muskulak aterateko, eta bai, anabolizantik eta saldu datu zen tipu erraten dira. Eta enbeda anabolizantik saldu estrogenu saldutxoz. Eta orduan estrogenu itzen zoie alusine, erain. Eta berak ikusten dagoena ez da reala, ez da guztiz reala. Eta horri da, historiz. Eixo, zemuz ondo? Amentxe, gaude, porto bat iken. Patxi basaberana, da, betxo, apaiz jantzita. Baina, bueno, egiten deu Karra Elejaldetani, egiten deu Karra Elejalde da Gorka Dinagalde bezala. Aktore bezala, baina, bueno, aktore espezialak, ze da, ia kutre esango nuke, horrela ez gea guk, Baina, bueno, ikusiko ezue kortua. Monja beresi bat, historia bezala, esango nuke ni. Historia barruan integratuta gatzen da monja bat da. Monja komedia absurdo bat da, eta historia, eta, bueno, monja honen papelare alakosia da, ez? Gauza hauek dira, pixka gauza berriak probatzeko, bestalde, egiten, zinegintzan ikasten eta hasten dien gaztei laguntzeko ere bai, eta kolaborazioa eskatu ziatenean, pentsatu nuen interesantea dela ikustea nola lan egiten duen jende gazte honek, ze ideiak bururatzen zaizkien, gidoia nahiko komedia esperpentikoa da. Nik uste genero hori gustatzen zaien, gustatuko zaiela, beste batzuei oso urrutikoa irudituko zaie, baina, zinema horrela da, eta denetatik inbiar da pixkat, ez? Ondo gelditzeko aldote izan, jente guztizek handabela ikusi, baina nik uste dut frikizek ikusiko dagoela, bera kortu nahiko frikiz da, bera historiz nahiko frikiz da, baina, jentiek nik baitzaten dut, jente asko guztie da guztetik. Eta ondo pasatik, hori da kontu. Jentiek barreitzi eta purbet gero pentsati. Kortuk zer esaren dagoen. Oso ondo patxilaguna da, ja ingenuen beste korto bat, oain dela 2 urte, eta pote asko eran dugu. Atsegina da, eta nik uste beak ere bere ideiak oso argi dauzkela, hori importantea da. Eta gero lortzen duen, beak amestu duen pelikula egitea, zer pentsatzen dut bukaeran ikusiko dula, ez? Opa, Ibertu, escucha, hoy no tengo mucho tiempo que estoy a punto de rodar. Lo demás del sabazazo, que el conductor está más cabrón que nunca. Ahora nos quiere joder hasta el bocata. Porque oye, si no te tenemos ahí... Si quieres ahí,